Gurean, Euskadin, enpresa txiki, ertain eta autonomoei 300.000 euroko finantzazioa emateko hitzarmena izenpetu du Jaurlaritzak, Aurrezki Kutxa, Banku eta Berme erakundeekin. Lehendakaritzan egin dute ekitaldia. Finantzabide horrek arnasa emango lieke 1.800 enpresari. Iñigo Urkulluk azpimarratu du 19.000 lanpostu bermatzeko balioko duela. Elkarrekin emandako erantzuna izatea goraipatu du lehendakariak eta gaineratu Jaurlaritzaren helburua lana babestea dela. Gure larrizko helburu nagusiak ekonomia berpiztea eta enplegua sustatzea dira. Zeregin hau guztiona da, baina enpresen bidez gauzatzen da. Horregatik lagundu behar dugu. Horregatik hartu behar dugu parte. Azken finean, diru iturri berri honen bidez langile askoren enplegua sustatzen ari gara.